lanak. Ja, uda etorri da bai, uda. Eta udarekin, bizitatzen ditugu herriak, eta orduan herrietan, gure espektakuloa egiten dugu, bai, gure espektakuloa. Orduan, zuek, gure espektakuloak egiten ditugu herrian, eguzkitxoarekin, eta beroa, eta ondartzetara goaz, eta ondartze. Baina, zein kontu da hori, a ber, zenbat aldiz esan dizut, ipar polora goazela, ez ondartzara. Bueno, zu, nigatik erdu, ez aldetu, zer gero gartzen zaina. Bueno, eta zuei, badakizue, orain jakin eta jolasi, bere udako gira-bira hasi berri du. Beraz, bererago gara zuen herrira, joango gara. Eta ez baldin bagoaz etorrizu gure gana, hori ere egin daitekela. Bai, autobusetan, hori. Eta agian lantza batean, baina zer lantza? Ondartzako lantza, edo belero batean, itxason Venga, berandu guazela, gaur Galdamesen daukagu. Venga! Baina, jaki. Agian,